Ez dugu poema epikorik, egia da. Gure literaturan ez da kontatzen heroi militar baten ibilerarik. Aitzitik badugu gizon jakintsuaren kontakizuna. Gehiago jakiteko Arima Deabruari saldu zion harena. Herri tradizioan, ahozko ipuinetan, Pedro Agerre Axular idazlea halaxe gogoratzen da. Gero liburuaren egilea, gure klasiko handiena. Egiatan egin zituen Axularrek arte eta teologia ikasketak Hueskan eta Salamankan, 16. mendearen bukaeran. Baina ipuinetan kontatzen da Salamankan Deabruaren leizean ikasi zuela, Virgiliok Napolin edo Faustok Krakovian egin bezala. Kontatzen da behin kurtsoa bukatu eta San Juan egunean ikasle guztiak leizetik atera behar zirela. Deabruak ohitura zuen ikasleetako batekin geratzeko. Ilaran jartzen ziren denak leizetik ateratzeko, eta azkenari oratu egiten zion Deabruak. Ura berarekin geratuko zen infernuan. Estudianteak urduri zeuden. San Juan eguna iritsi behar zela eta. Baina eguna ailegatu zenean, Axularrek esan zien, ni neu geratuko naiz azkena. Hasi ziren ikasleak ateratzen. Deabrua atean zegoen, eta ikasle bakoitzak esaldi bera esaten zuen, heldu nire atzekoari. Horrela, Axularren txanda heldu zen arte. Idazleak ere, heldu nire atzekoari, esan zion Deabruari, eta hark itzala kendu zion Axularri. Itzalik gabe geratu omen zen bizi osorako.